Bihar ostirala, Zarauzko 13. azoka ekologikoa ospatuko da, eta aurtengo edizioaren ardatza, ekoizlearen eta kontsumitzailearen arteko harreman zuzenaren abantailak nabarmentzea izango da. Legezarren enparantzan izango dugu azoka goizeko 9:00 eguardiko ordubietara, eta ekoizle ugari bertaratuko dira produktuak saltzera, baita kontsumitzaileek egindako galdera guziak erantzutera ere. Dena aurtengoan aurrez, hau da, gaur osteguna, hitzaldi bat ere antolatu da. Udalak eta Nekazaritza Ekologikoaren Euskadiko Federazioak Biolurrek antolatua. Kontsumitzaileek ekoizleekin harreman zuzena izateak dituen abantailak ezagutaraztearen aldeko apustua egin dute aurtengo edizio honetan. Izan ere, produktuen inguruko zalantzak galdetzeko eta xehetasunen berri izateko aukera izango baitute kontsumitzaileek. Helburu hau lortzeko gaur mahai ingurua izango da Udal azokako lehenbiziko solairuan, arratsaldeko 7:00. Bertan, honako hauek hartuko dute parte, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta elikaduraren marketing alorreko aditua den Mirene Begiriztainek, Maite Undiaga eta Amaia Irazuzta, Hortuzainek eta Ustaro kooperatibako kide den Aitor Larrañagak. Kontsumitzailearen eta ekoizlearen arteko harreman zuzenak dituen abantailen inguruan eztabaidatu ostean, parte hartzaileek hainbat eratako tomate ekologikoak daztatzeko aukera izango dute. Beraz, afari merienda egiteko aukera, nekazaritza ekologikoaren inguruko informazio zuzena jasotzekoa eta hori guzia 7:00 Udal azokako lehenbiziko solairuan.